saltzailearen doinu egokia, doinu egokia. Muñoak enduko du laizter berokia. Zuk neretzako beti daukazun tokia, eta zimurtu zazu gero bekokia. Divertigarria zen gaurko geltokia. Divertigarria zen gaurko geltokia. Afarilla izan da benetan bikaina, benetan bikaina. nik ez dut asko afaldu eta zuk bikaina. Alare mugitu honek maiz mingaina. Soilik falta zaizkigu oraintxe bikaina. Alare hartu dio dotore tamaina. Alare hartu dio dotore tamaina. Hemen dauzkagu bertso ikasle ugari, ikasle ugari. Atentzioa jartzen ditut nik nabari. Andoainen badaude 20 bertsolari. Muñoan antzekoak badaude ugari. Baina bat bera ez da izango bertsolari. Baina bat bera ez da izango bertsolari. Maixu txar bat daukata, gordago puntuka, gordago puntuka. Seguru izango da maisuaren kulpa. Zu oso txarra zera hoi ezin da buka. Ez dute ikasten ere zintzela sartuta. Egin beharko dute oraindik burruka. Oraindik burruka. Gure aurrean inoiz ez dute kantatzen, ez dute kantatzen. Nahiko komeri dute gai hoiek kontatzen. Ridikulo egitea ez zaie gustatzen. Hoi gure estilua ez du harrapatzen. Ondoko hau jardun zait errimak txibatzen. Ondoko hau jardun zait errimak txibatzen. Kulpable handiena bera da Augustin, bera da Augustin. Okerragorik ez da zeruaren azpin. Nola sartu litezke hauek danak saski. Pasaitza esango ez Jesukristo nostin. Dudenon aldamenen ez da muy agustin. Dudenon aldamenen ez da muy agustin. Agustin da taldeko jakintxuta zarra, jakintxuta zarra. Hoi denak aguantatzen dakien barara. Zarrarena ez zenun gaur esan beharra. Ane
gaur hartu digu beraren indarra. Agustin da bertxotan dakien bakarra. Agustin da bertxotan dakien bakarra. Adinez zarra baino, gogoz dugu gazte, gogoz dugu gazte. Bertso eskolan beti sentitzen da azken. Bertxotan pasatzen du jaia eta aste. Ta sortzen dizkiogu mila buru hauste. Pixkanak atipua aspertzen zoaze. Pixkanak atipua aspertzen zoaze. Hau ezan etorriko aspertuko balitz, aspertuko balitz. Berriz deitu ezkero hemen degu berriz. Beti kuadernoakin poligrafo berriz. Eta zuek jarraitu zain umore handiz. Apuntauko nintzake hemengoa baniz. Apuntauko nintzake hemengoa baniz. Zita auki dezakezu zuk aste artero, zuk aste artero. Ondo pasako dezu etorri ezkero. Amasara etorri berokikin gero. Lasarten ere gabiltzu nahikoa bero. Ordua 8 alden tokila bastero. Ordua 8 alden tokila bastero. Etor zaitezte zeren pasatzen da ondo, pasatzen da ondo. Hor gaizki dagoena bere etxean bego. Ta muñoak gezurri gaur ez du esango. Homeopatia asuntoik ez dezue izango. Hauek baino kerrago ez duzu egingo. Hauek baino kerrago ez duzu egingo. Maixua jartzen die hauek kriston fama. Hauek kriston fama. Eta ematen die aste artez lana. Etxea eraman gaute gaurkon kriston zama. Ta ala ere pozik noa zuen gana. Berriro joango dira muñoaren gana. Berriro joango dira muñoaren gana. Bukatu beharko da gaurkoa kolpetik, gaurkoa kolpetik. Maria txiren batzuk datozti atzetik. Eta eskerrik asko bihotz-bihotzetik. Gaurkoan hemen lauok aguantatzeatik. Hil gaitezen unaik sinizu aurretik. Ixil gaitezen